Azken hilabete honetan, behin baino gehiagotan eta hainbat gairi buruzko informazioa eskatu egin diegu Euskal Herria Bildu taldetik udal gobernuari informazio batzuk. Zer gertatzen ari da? Ematen duela, lehengo joera berberarekin jarraitu egiten dutela, nahiz eta koalizioan egon, ematen du ondino daudela gehiengo absoluta batekin. Eta informazio horiek edo berandu ailegatu egiten zaizkigu, edota askotan ez digute ez da helarazi ere egiten. Horrek oztopatu egiten du gure lana, gure kontrol lana, eta batez ere oztopatu egiten digu gure proposamenak egiteko gaitasuna. Eta proposamen horiek dira ezinbestekoak guztion bizitza hobetu ahal izateko. Azkenengo pleno batean, azkenengo osoko bilkuran, esan genien, bai ala bai, tokiko erreglamenduak bermatzen duen legeak zera bete egin behar dutela, eta informazio horiek garaiz eta era egokian ailegatu behar zaizkigula. Baina ematen du, entzungor egiten dutela, aitzakiak alde batera utzita, eta eskatu egin genien, behingoz jar ditzatela behar beste baliabideak informazio hori nola bai partekatu ahal izateko, esaten duan bezala, garaiz eta era egokian.